Kaixo, bide honetan, 7. orrialdeko ariketak egizko ditugu, eta tituloa da, xake matea azkenengo hilaran. Azkenengo hilara zeri ditzen diogu, zurien kasuan, azkenengo hilara izango da 8. hilara, ez ba? Beltzen kasuan, beltzek jokatuko baluketa azkenengo hilara izango litzateke, lehenengo hilara. Eta hemen ikusiko dugu bai, ariketa batzutan, azkenengo hilara barik, izango dela azkenengo eskinako zutabea, ez ba? Bai A zutabea edo H zutabea, izango dira jake ematen diren zutabeak edo lekua. Orduan goazen orrialde honetan dauz bakarrik 7 ariketa, orduan goazen lehenengoarekin, hemen ikusten dugu erregea dagoela atrapatuta, beraz, dorrak zaldia janda, azkenengo hilaran xake mate eman dugu. Hau aurreko kasuko antzerakoa da, poiak hor daude, eta estapei bat da zurien pieza bat, baina dagoela defendatuta dorrangatik. Orduan erregak ezingo du alfil hori jan, lehen bezala, dorrak zaldia janda, xake mate emango du. Hemen, pentsa genezake, bai erreginak eta bai dorreak, xake ematen dutela, ez ba? Azkenengo hilaran, erreginak E8 laukian, dorreak F8 laukian, baina zer gertatzen da? Dorrea dagoela hiltzatuta, klabatuta, eta dorra ezin da mugitu. Zek, dorra mugitzen badugu, gure erregea, arriskuan edo betzek jan dezakete, beraz, hori ez da arabuen diotenez jokaldi legala, beraz, dorre hau, inmobilizatuta dagoenez, xake ematea erreginarekin ematen da, azkenengo hilaran, xake emate. Hemen pentsa genezake dorre honek erregeari defendatzen laguntzen diola, baina ikusiko dugu, benetan, peoia bezala, oztopoa dela. Nora joango da erregina? Lauki honetara. Xake ematen du, ez dugu piezarik, xake ematen duen pieza eta erregarren bitartean jarteko, beraz, hori ere ez da izango, eta lauki horretara bezingo da mugitu, eta F7 laukia ere, erregina kontrolatzen duenez, xake emate izango da. Kasu honetan, erreginak diagonal horretako bi laukiak kontrolatzen ditu, garrantzitsua da batez be G7 laukia kontrolatzen duela, dorra pauso bat aurrera eraman da, xake emate ematen dugu. Errege hau oso babestua dagoela dirudi, baina ez da horrela. Zetorra jan dezakegu, eta erreginak ezin du, errege beltzak ezin du dorrea jan, alfila dagoelako. Beraz, xake emate. Dorrea janda, xake ematea da. Eta azkenengo ariketa, alfil boteretsu biditugu, alfil honek lagunduko digu, zeren eta xake horreman da, xake izango da,
lauki honek erregina kontrolatzen ditu, eta beste lauki hau alfila kontrolatzen du. Beraz, xake matea. Hau izan da dena, hurrengo bideoan 8. orrialdea ikusiko dugu.